Zure izen eta bizenak? Iger González. Iger González, oso bi. Zure izena eta bizena? Libe Landa. Libe Landa. Zenbat urte dituzu, Libe? 6. Ke txoio, 6. Iger, zer izan nahi duzu onditan? Hacker. Hacker! Zertarako hackero, zergatik? Eganiteko. Egan egiteko hacker izan behar da. Oso ongi. Janariren bat ezkutatu duzu ez jateko? Ez. Janariren bat horrela ezkutatu duzu gustatzen ez zaizuna ez jateko? Bai. Bai. Ze janaria zen? Brokoli. Brokoli. Ze gauza. Ez zaio inori gustatzen brokoli. Aizu, etxean zerbait hautsi duzu eta oraindik gurasoek ez dakite zu izan zinela? Ez nire amonak. Amonak hautsi zuen? Ai. Amonak asko hausten ditu. Ze hautsi zuen ba? Basok. Bai. Harrapatu alduzu zure gurasoren bat horrela gezur txiki bat botatzen? Bai. Bai. Gogoratzen zara ze gezurra zen? Ez zara gogoratzen. Baina gurasoek botatzen dituzte gezurrak, ez da? Claro. Zure galtzerdiak usaindu aldituzu, ea geizki usaintzen zuten jakiteko. Bai. Eta geizki usaintzen zuten? Bai. Claro. Egia alda alegian estralurtarrak ikusi dituzuela? Ez. Egia alda alegian estralurtarrak ikusi dituzuela? Bai. Claro. Nolakoak ziren? Berdeak. Inoiz kontatu diozu lagun bati beste baten sekretua? Bai. Bai. Ze sekretua zen, oroitzen zea? Ez dut esango. Ez esan. Begira, Libe. Benetazkoa, urrezkoa, zuretzat, oso ongi portatu zarelako. Libe, come el aire, toma el era, como al baile, libera, Libe, zoriona zure dut. Begira zer dudan hemen. Honek zer esan nahi da. Iger, domina handia, oso mutil, jatorra zera.